galdera betikoa, ez gertatu daiteke Estrasburgon, ez? Arrazoia emango digute, ez digute emango. Gure ustez, alde positibo handiak edo puntu positibo handiak daude, Inesen epaia oso argudio juridiko sendokoa delako. 5 epaiek erabakitakoa, Estrasburgon, eta judizialki oso ona. Alde negatiboa, betikoa, Estatu Espainolak ez duela inolako borondaterik eta badakigula bere mekanismo diplomatiko guztiak, politiko guztiak martxan ditula hortan eragiteko. Orduan batez ere daukaguna da, beldurra, beti bezala ez dakigulako Estatu Espainolaren eragin politiko, presio politiko horiek noaino iritsi daitezken, ez dakigulako. Orduan, bi aukera daude, edo, gehiago eragian egon daitezke, baina, bi behintzat nagusiki bat Inesen epaia atzera botatzea. Egoera horretan esan beharko dugu, juridikoki ez dagoela beste biderik, instantziarik, orduan, politikoki, sozialki beste modu batea irabazi beharko genuke, presoen kaleratzea, baina, doktrina hau erabat finkatuta galduko litzake. Berretxiko balitz Inesen epaia, notizia oso ona izango litzake, baina nahi dugu ere argi eta garbi utzi ez dela izango panorama errex bat inolaz ere. Zergatik, hor Estatu Espainolak, nahiz eta atzo ministroak esaten zuen que van a acatar la decisión, ikusi beharko da nola eta zeinekin, ez? Orduan hor daude bi plano, bat Inesekiko eta bestea beste preso guztiekiko. Inesekiko nahiko nabaria da bete beharko dutela. Horre, aipatzeko hor dagoen arazoa da, Estado Espainolak ez duela legedian jasota Estrasburgoko epaiak berehala betetzeko mekanismorik. Ez dakagu, momentu enten ez dugu argi, Estrasburgoko hori esaten duenean, ez dakizte instantziatara eta bete behar dute. Orduan badakigu jarriko dizkigutela traba formala. Orduan Inesekiko pentsatzen dugu nahiko berehalakoa izango dela, oso garbia izango da, sententziak berari eragin behar diola, baina beste kasuetan, ikusiko dugu. Oso garbia da ere, nahiko insosteniblea dela, Europak esandako horri ez egitea kasurik, baina eguneko konbentzituta gaude, ez dituztela denak berehala kalean utziko, eta egin beharko dugula bakoitzarekin banan-banan bide bat. Zer da hori, bakoitza hartu eta bakoitzarekin entzutegi nazionalean eskatu askatasuna. Agian esango digute ez da kompetentea supremora, jo beharko dugu supremora, ez da kompetentea, traba formala jarriko dizkigutela. Egia da, kriston tresna izango dugula eta esan dugula. Bete beharko dutela atzera edo beranduago, baina, segurazki zaila jarriko digute. Eta ez badala, asko zu, ez? Horren batez ere guk deia edo nahi dugu itzaldi hauetan ere argi utzi hori gertatuko balitz, notizia horren aurrean, bai juridikoki, baina bai sozialki eta bai politikoki ere kriston lana geldituko dela egiteko, hauek denak alik eta denbora gutxien itxoin behar izan dezaten kaleratuak izateko. Piskat ideia hori, ez? Bukatzeko kasuak aipatu dianak hemengo, bai Kepa Solana, Juani Delgado eta Rodríguez Cordero, hauen kasua beste batena bezala, bakoitzarena dago, Kepa Solana eta Rodríguez Cordero adibidez orain daude konstituzionaleko instantzian, Delgado dago supremoan, hori da bakoitzarena segun non tokatzen da, daten aldetik agian badakizute, baina Kepa Solana badara matza 22 urte espetxean, 2009an egon beharko luke asketa 21 arte luzatu diote doktrinarekin, Juaniri 2012an askatu behar zuten eta 2020 arte luzatu diote, eta Rodríguez Corderoren kasuan, oraindik nahiz eta doktrina ez aplikatu ez litzake aske geldituko, 2013an izango luke ertera data, eta 2023 arte luzatu diote. Horren esan duguna, Inesena ondo aterako balitz ere, hauekin, segurazki ez dituzte hauek berehala ere aske jarriko, orduan hauekin exigitu beharko dugu Inesen epaiaren aplikazioa, eta bereziki Solana eta Juani Delgado ja sobran doazela denbora espetxean eta ja aske beharko lutekela, alik eta azkarren egun bat gehiago ez dezaten pasaba espetxean.
Hau da pixkatea azalpena oso teorikoa da, galderak eta baldin gero elkartu eta batez ere peioren esperientzia. Eta, bueno, ja 2000 otzailan zizen ukartzen dena, eta gotenenekin hori jarretza zaten arabera, beste amairu urten kasuan. Lortzen da den. Nire kasuan, negoen kirolak egiten, eta jarretu nuen kirolari, zitan horretik egiten nuen ez. Momentu batean baten utzi nuen dena. Zin nuen kapaz, konzentratzeko ezerrez. Eta, bueno, ikasketa bebe utzi nituen, momentuan. Zintuen ezun nintzen kapaz. Eta zen, horrela, bide betera, esan nintzen, nintzen persona. Sensazio batzuk, baina guztan nenekin, baina... Eta, bueno, zelan gaitutu da. Zaiatu nintzen zentratzen, zaiatu nintzen... Eta, bueno, horre jarretu behar. Zaiatu benez ikasten, zaiatu benez kirola egiten, eta, bueno, horrea... Nire batera bestera. Eta nire kasua... Horrela, joan zen... Horrela, zaiatu nintzen horrea ematen, eta... Oso zaila. Horatzen ez... Izan dituen azterketan ematen, ekainan ez nire ditu egin. Izan izan kapaz ez ikasteko, eta hilaian ematen berriz egakoa zen egin, edo unezetik botatzen duten, ez da. Bi asignaturak ditu behar dituen darre horrez. Izan, bueno, nahiz eta ez, jarraitu behar nahiz, eta ustaia eta gozkoa jarraitzen kirola egiten eta ikasketa horrek asinatu horiek aurrera eta zen, eta iraila bentsat gaititen dugu. Justu, baina... Justuan zen irailan irteera eta beste bajoi bat etorri zen. Hala eta guztiz, esperantza txikia zauden horrendik, bueno, nakaten resoluzio judiziala tinko, eta, bueno, nire non espero lako bazpun bat izan denezalako hori da. Nik espero nuen, poliki aterako zileateak eta igual lehenengotik tinko zauden nagoela. Baina ez zuten txiko bateak, nik ez nuen espero. Eta depola gutxi da, eta beste golpe bat, baina... Eta hori zen martzoan. Pasatu nuen martzoa berengia eta maiatzean baina ez nuen, nik ez nuen espero. Eta batean maiatzean egon zinen gero beste egoela familia txar batzuk. Eta, bueno, maiatzabe oso izdugu horra izatzen. Eta, bueno, aprilia eta horrekoak oso txarra izan zen. Familia be izan genuen oso petxarrak eta batean maiatzean, batean negoen txabolan negoen ziztako orduan, eta etortze jata kartzelera bat, egite ostatea, ez ezaten dozta hartu txartel bat eta telefonoz ditu behar zutxera. Hartu txartel bat diruakin eta torri bera. Jarri nintzen, baina oso pentsatzen zerbait txarra zegoela. Gainera, amarro bat edun lehenago, familiar bat zuzena egia ditzen, eta gauden denok oso txartu. Baina pentsatxo ben, txarren da pentsatu nuen. Zoze gertatu da txean, eta nolako esatea duten egin minera bera jazteko eta telefonu ditu edazula, beti gauza txarra esaten dira. Bueno, jantzen ditzen modu batera bestera, oso urduri negoen. Eta eskia eta bera nogoala, konturatu zen bera txakurra oso urduri negoela, nena persona. Eta, bueno, behorteko lasai gauza hona zela. Gauza hona zela, ezkenean behia zegoen zerbitzu burua, eta berak esan zian, gauza bildu behar nutuela, eskatu zuen nogon joan. Eta telefono gehiago txeko egin. Ditu nion eskalagunari, eta ean eskalagunari ez deko ia jakina zeuden ja. Eguarde ditu ja, hartu nion. Esan nion, berari nik ez nagatela prisadik. Ja, 6 urte eta piko gehiago egon txaren preso, ez nogatela prisadia atzeratzeko.
Hamar bat ordu gutxien euskaretan eta lasai goteko, eta gineakideak agurtu behar ditu da dira. Berak esaten, bosta baino lehena eta behar nintzela, derregorrez. Esaten nion, ezin zela, ez da posible. Gauza hori behar minutu behar eta gineakideak agurtu. Eta hartzien zan gauza gordetzen, lagunak agurtu zidaten. Eta, bueno, ni nagoen txapan bai izan da. Nekien ezela errazionatu eta poliki bentzak. Atera nintzen gauza prestatuta hori eta 6 iragaldian edo modulik atera nauten. Lagunak agortu, modulan duan kide bat jaten bakarrikan. Eta, bueno, arruntak egin harreman gagun eta ondo. Gauza egin dituen 6 inguruan edo, atera nauten kanpora eta alduena nuena agurtu hori eta presaka eta atara bian nuen nintzela eta nik esan dino beti irudan presari. Laura lorten itxiziran, handikan 10 ordu. Familia etortzeko, baina espero barrako edo gutxienez. Prestatu nuen denak eta ateratzeko eta behar filmezu bilatu eta filmatu eta bakaten dirua eman zidaten goa. Eta baina, eta eror nintzen. Azken nago esan nion, baina, nakaten nahi nurro eta egoteko amentzat dago barroan eukera nakaten egoteko bizala denbora, eta eset, eta eror nintzen. Bueno, han negoela, justu, ateratzen eta lagunak hain zauden. Zauden hemengo txataren lagun batzu genela, zauden enbenizkoan, eta handik etorri ziren justu, ateratzen kanpotik eta iruneska kanpoan zauden txataren lagunak. Ilusioak ja.